sortzen ditugun hondakinen tratamenduak planteatzen dituen arazoei irtenbide bat eman nahian proposamen ezberdinak jarri dialako mahai gainean, besteak beste. Gai honen inguruan, orain arte izandako jarrera zurrun eta itxiak saihestuz, adostasunerako bidea urratu nahi dugu Mutrikun, sinistuta hauxe dela arazo bihurtu den gai honen konponbiderako giltza. Gutuko dugu, ezta? Bidearen bukaeran ze planteatu. Erabakiak, Mutrikoak guztioi eragingo digun enean, eztabaidatzea eta erabakitzea guztioi dagokigula, herritar guztioi dagokigula ulertzen dugu. Hauxe baita, batzorde honek sinistu eta abian jartzen duen ereduaren iparra. Herritarron parte hartzearen bitartez, herritarron ardura diren gaiak erabakitzen. Hortaz, aukeratu dezagun guztion artean, Mutrikurentzat eta Mutrikuarrantzat egokiena izango den hondakin bilketa sistema. Eko helburuei dagokionez eta bietako batzu Josebak aipatu ditu, baina helburu bezala jarri ditugu gaur egungo Mutrikuko hondakinen egoera zein den ezagutu eta hori aztertzea, hori izango da lehenengo helburua. Bigarrena izango da hondakin bilketa sistema eta aukera ezberdinak ezagutzea eta baita ere horiek aztertzea. Beste helburu bezala ere markatu etorkizunean Mutrikuko bilketa sistemak izango dituen ezaugarrien inguruan eztabaidatu eta proposamenak egitea. Eta azkenik Mutrikurako bilketa sistema hori herritarrek eta herritarrekin erabakitzea.